Kaixo Gremlins, gaurko klasean erdiari buruz hitz egingo dugu, konkretuki Navas de Tolosako guduari buruz. Hasieran esplikatu dudan bezala, Erdi Aroari buruz hitz egingo dugu gaur. Konkretuki, errekonkista deitzen zaion prozesuari buruz. Badakizue niri ez zaidala gustatzen asko hitz hori erabiltzea, azken finean Gaztela, Nafarroa, Leoi edo Aragoiko erresumak ez ziren existitzen 8. mendean musulmanek Iberiar penintsula heldu zirenean. Navas de Tolosa guduari hitz egin baino lehenago bere aurrekariak ikusi behar ditugu. Konkretuki Alarkosen gudua gertatu zena. Alarkos guduan 1185 urtean kristau tropek porrot egin zuten. Kristau tropek ez, Gaztelako tropek konkretuki. Noren kontra borrokatu zuten Gaztelako tropek? Konkretuki Almohade imperioaren tropen kontra. Baina nortzuk ziren almohadeak? Almohadeak bereber musulman dinastia bat zen. 12. mendean gaur egun Maroko den lurraldean sortutako Magreben jabeak ziren almorabideek azaldutako heterodoxiaren aurka altzatu ziren. Euren izena arabierazko Almuhahidun hitzetik dator, euskaraz unitarioak deiturikoa. Jainkotiar bakartasunen oinarritutako bere ikuspegi fundamentalista nabarmentzeko erabilia. Beraz, Magreben edukiko dugune izango da bi ikuspegi oso ezberdina islamari buruz. Alde batetik, almohadeak oso fundamentalistak eta ortodoxoak, eta bestetik almorabideak edo heterodoxoak. Alarkosen porrota egin ezkero, musulmanen tropak oso hurbil geratu ziren Toledotik. Navas de Tolosako guduan irabaztea oso garrantzitsua zen erresuma kristauentzat, baina zergaitik. Bi aspektu oso garrantzitsuengatik. Lehenengoa, musulmanen erasoak eten egin ziren. Gudua honetan porrot egin ezkero Muhammad an-Nasir kalifa ihes egin zuen. Beraz, musulman lurraldeak ahuldu egin ziren. Bigarren aspektu garrantzitsua eta geoestrategikoa da Guadalquivir harana. Oso garrantzitsua da erresuma kristauentzat, ze azken finean ate handi bat da hegoaldera juteko. Kontutan eduki Guadalquivir harana 5 mende zeramala musulmanen menpe. Bukatzeko eta laburbilduz datu batzuk ikusiko ditugu. Erantzun behar dugun lehenengo galdera noiz da. Hori oso argi daukagu. Urtea 1212 urtea. Kontekstua Erdi Aroa. Non gertatu zen? Sierra Morenan. Nortzuk parte hartu zuten? Alde batetik kristau erresumak, Gaztela, Nafarroa eta Aragoi, eta bestetik Almohade imperioa. Zergaitik? Errekonkista deituriko prozesuan gaudelako. Alde batetik musulman imperio bat dugu. Almohade imperioa. Alarkos guduan irabazi ezkero, Al-Andalus lurraldea berriro bateratu zuen. Eta beste alde batetik erresuma kristauak. Historikoki erreklamatzen zuten lurraldeak nahi zituztelako. Zein zen guduaren objektiboa zertarako egin zen? Lehen ikusi dugun bezala kristau erresumek bi motibo zituzten. Alde batetik musulman erasoak eten egitea, eta bestetik hegoaldera bide bat aurkitzea. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta gustatu baldin bazaizu badakizu eman like eta suskribitu. Agur!